eta hortako egiten duen batez lana antolatzaile, pelotari hauntik sortzeko, baina ez hartu importantena pelotan disfrutatzea dela. Además, se van a jugar todos los partidos en el Beotíbar de Tolosa, como siempre, un frontón histórico, ez zino beha pelotako, beraz, hortxe zuet demostratzeko aukera pera bea. Bueno, eta giroa berotzen azteko, hemen ere ondon eseritzegu izan handi bat, Angel Mari Peña Erikano, kantatuko aldi duzu, bertzen. Aurkezpenaren unea dugu, gure aurkezpena horra, giltzarekin klik egin duguta, martxan jarri da motorra, eta pelotak ez du ajolik, bigunia ala gogorra, laster frutua izango baita, ordainduz lanaren zorra, pelota ereiten dugun soroa, hain da soro emankorra, pelota ereiten dugun soroa, hain da soro emankorra. Eskerrik asko, Angel Mari, guztua erantzun manizuke, baina abildadea falta. Aurrez aipatu bezala, esan dugu, babesleak etorri diala batzu, eta pelotari bezala, babesleak ezinbestekoa dira, txapelketa honi aurreiteko. Como digo, los patrocinadores son muy importantes para llevar adelante este campeonato. Este año el patrocinador oficial va a ser CMO Valves. Habéis venido dos representantes, Iker Retasier. Os voy a pasar la palabra si quiere alguien en castellano. Más patrocinadores también han venido. Excavaciones Perú. Primero le vamos a pasar la palabra a Iker. Bueno, bienvenidos. Es un placer estar aquí otra vez y viendo que la pelota cada vez es más importante, sobre todo para el pueblo de Tolosa. Y queremos estar muy agradecidos a los que habéis venido a estar con nosotros. Y bueno, muy contentos de poder estar otra vez presente. Estamos muy contentos por ello. Eskerrik asko, Iker, por vuestra ayuda y a todos los demás patrocinadores también, porque sin vosotros, como es verdad, sería imposible organizar un campeonato de esta talla. Bueno, y ahora vamos a centrarnos un poco en el campeonato. Aurten normalean baino beranduxeago hasiko da txapelketa, izan dakizuen bezala Bilbo nazioen liga jokatzen ari da, Euskaizko selekzioa beste selekzio batzutik batea, eta hori izan da arrazoia pixka bat hasiera zehatzeko. Orduan txapelketa datorren astean hasiko da, como digo, el campeonato va a empezar la próxima semana, concretamente el 7 de diciembre a las 4:30 de la tarde. El primer festival será completado con 3 partidos. Hortik aurrera, de ahí en adelante, todos los fines de semana en el Beotíbar se van a jugar partidos del Memorial Soroa. En Navidades también, Gabonetan eba izango dira partidu, Tolosan data berezin dira noski Gabona beste toki askotan bezala, eta frontoian ez deunai pelota horsik faltatzea, eta finalak, hau bai aipagarria da, las finales se van a jugar el 15 de diciembre, otsailean 15ean, inauteri igandez, hoi baita da data importantea Tolosan, Gabonak ebai, baina hau urteko eunik importantena, edo importantenetakoa dela esan daiteke Tolosan, alkatea baimena ematen bailintzat hori esateko, orduan bakizue pelotari, egun hortan horren nahi dozuen, baina mozorrotu beharri ez zuen, pelotari jantzira etorren eta nahikoa izango zuen, aber zen edun horea egun hortan finala jokatzeko Beotibarren, nik esan dut egun berezia ala, baina beha, alkatea ze esate digun, txapelketa honi buruz eta egun horri buruz. Gandu Martínez de Rituerto. Egunon guztioi eta lehenik eta behin ongi etorriak Tolosara, eta Tolosarentzat garrantzitsua da
soroa txapelketa ospatzea bertan, Tolosa oso lotuta dago pelotara eta alda neurrin saiatzen geha babesten. Eta nik eskerrak eman, ez da lan erresa 12 edizio antolatzea eta ospatzea eta arrakasta honekin egitea. Eta horregatik lantalde osoari eta nixetori bereziki eskerrak eman, ekimena aurrera ateratzen dulako eta pelotari indarra ematen diolako eta zuentzat pelotarintzat nik uste zita garrantzitsua dalako. Poza ematen dit, ikasle horiak ikuste ditut pelotari intarten eta beste aurpegi ezagun batzuk baita ere eta zorte hon guztiei, disfrutatu zazue, esan dezu, irabaztea ez dela garrantzitsuna, hala da, baino irabaztea ere garrantzitsua beti ere, bakoitza bere maila eman da, askotan igual galduta ere gure maila ematen baldin badeure, postekoa da, hoi opa dizuet, bakoitza zuen maila gorena eman dezazuen, eta ea prontoia betetze deun, edo gutxienez, berotasun pixka daukazuen. Eta esan bezala, oso garai politen jokatuko da, ni uste Tolosarentzat eta bai Eguerritan, bai Inauteren bueltan, zuek hor, frontoian ikustea pozgarria izango da. Animo eta disfrutatu txapelketaz. Eskerrik asko handu, ikasle horiek ikasten bezain ondo moldatzen dian pelotan. Espero dugu baietz, eta irabazten noski ez dela garrantzitsuna, baina irabazten saiatzea bai behintzat. Eta hortzako etorritzat. Oain txapelketan sistema esplikatuko dugu bizkat. Bi talde hongo dia maila bakoitzean, 3 mailatan jokatuko da, promesa maila, lehenengo maila eta elitea. Como digo, se va a jugar en 3 categorías, categoría promesas, primera y elite. Bi talde hongo dia maila bakoitzean eta talde bakoitzean 5 bikote. Gero banatuko zaizkizuen paperak, esateako promesatan bi talde bakoitzean 5 bikote eta lehenengo jokatuko du 2 prebia hongo dia. 5. bikoteak 4. kontra jokatuko du. Hor irabazten duenak 3. bikotean kontra eta hor irabazten duena ligaskan sartuko da talde hortako lehenengo 2 bikotekin. Orduan ligaska izango da 3 bikote osatutakoa eta 3 bikote horietatik 2 pasako dira final herrietara. Beste taldean berdina egingo da, eta ligaskako lehenengoak, beste taldeko 2. kontra final herrian, eta talde bateko 2. beste taldeko lehenengoan kontra. Hor, irabazten duna bai, Inauterin igandez jokatzeko aukera izango dute final herri horiek irabazte dituztenak. Bueno, hoy vamos a nombrar las parejas, que ya se ve que estáis con ganas de saber, ¿no? Promesa mailan gero ikusiko dezu talde bakoitzean zein da 5. pareja, 4. Niko hain orden hori ez eta aipatuko bazkaret. Promesa mailan talde batian izango dira Egurrola Etxeberria, Perurena Okinena, Perez Elola, Landa Figueroa eta Otagi Ormantxea. Batek no esan du, baina sí, dala uste, Eta beste taldean berri, Izagirre Karrera, Madina Castro, Balestena Artetxe, Aldaz Beroz eta Olaik Segurola. Lehenengo mailan berriz talde batean, Nazabal Sotil, Zestau Elor, Sarasibar Balerdi, Galarza eta Rakel Karrekin Iñaki eta Endika, Perurena Leone. Eta beste taldean Mugua Sant Esteban, Aranbarri Goiburu, Ibarluzea Gorostini, Beikia Kanseko eta Ramirez Karaina. Eta elite mailan berriz, en un grupo estarán Eñaulizea Beñat Garmendia, Labake Irazustabarrena, Zubizarreta Arbiztu, Iker Eguren Coairán, Fernández Bernaola. Y en el otro grupo, Irribarria Landa, Apetechea Apesteguía, Oian Etxeberria Uriondo, Azketa Izpuru y Arribillaga Iker Elizegi. Eta txapelketa honen nabarmenak, aipatzeko gauza nabarmenak izango dira, se tiene que jugar sí o sí con la camiseta que entrega la organización, gaur emateizkizuen kamisetekin jugatzea derrigorrezkoa da. En promesa los partidos serán a 18 tantos, en primera y élite a 22 tantos. Ordezkoren baldearra antolakuntza, si se necesita algún suplente, la organización decidirá quién jugará. En ese caso, no habrá pasa, ez da pasarik egongo profesionaletan bezala, kasu honetan zuzenean falta izango da, y las pelotas serán numeradas, pelotas zenbakituak izango dira. Hau da, probatu beharko dira partido hasi aurretik.
behin partidu hasi ondoren, epailea ere etorri zaigu. Mikel Txoperena eta behai esan beharko zaio ze pelota nahi deu, eta arekin jokatu beharko. Beraz gogoan hartu zein izangoan, zuen pelota gustomona. Bueno, eta hau izan da aurkezpena, ondoren lun txiki bat egongoa. Lunik bezalako apetitio hona agatela pelotari hau eta zer jango dutela. Lehen aipatu bezala eskerrik asko etortzeatik eta amaitzeko Angel Mari beste bertso koskor bat kantatuko digu, lehen bezala, dotore. Pelotariak beira sakea, niakua eta bipadeta, seguru egon behoti bat sarri, egongo dela beteta, alkate kaurak ona etortzeko, hartu behar izan du beta, Peru asierta ikerdiez, osatzeko berriketan, zuei eskerrak dago bizi, soroaren txapelketa. Eskerrik asko beste behin, eta esan bezala zuei bai eskerrik asko, entrenatu fuerte, jokatu fuerte, eta beti esatean bezala, onenak gira zezala. Eskerrik asko demen. Argazki bat ateako dut, pelotarik eta saketa gertu hotza itxego, edo dutxu bat izango da. Eskerrik asko. ¿Qué hacemos? No, adelante. Vale. Más fácil.